Nork jokatuko dute Championseko finala? Portugal. Brasil. Udara iaia bukaera ere iritsi da eta guk horrekin batera ikusi nahi izan dugu ea udara honetan deskonektatu dugun bai ala ez. Kalera irten gara hori frogatzeko. Zein da Libanoko hiriburua? Líbano. Ez daki. Pasa palabra. Zakit. Ni idea. Entzun dezu ez ze Libanon gertatu dana azken aldin? Ez. Zein da Libanoko hiriburua? Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Ez. Eztanda oso handi bat gertatua bertan duela gutxi. Beirut. Espera. Beirut. Zein da Libanoko hiriburua? Beirut da, Libano. Beirut. Zer gertatu da han? Lerketa bat. Nork jokatuko dute Championseko finala? Txain. Pienso. Eso, momentu bat, Portugal. Ez dakit. Brasil. Championseko finala, ez mundiala, Champions. Ni idea. Champions. Real Madrid. Nork jokatuko dute Championseko finala? Ez dakit. Erreala ez, Badakit, Bayern PSG. PSG eta Bayern. PSG Bayern de Munich. Non dago Juan Carlos? Ni idea. Bai, Arabia. Non dago Juan Carlos? Bai, joan da, ez dakit nora. Dubaien, ez? Bai. Hortik zesaten dute? Abu Dhabi, beraientzat puntutxo. Non dago Juan Carlos? Ai, ez eratzen, baina bai, ikusi nun. Fuera de España. Nun baitzen. Hola, herrialden bat. Canarias. Fuera de España. Canarias. Zain nola jundan. Non dago Juan Carlos? Paradero desconocido. Hori da, Juan Inda. Nun uste zuen goala? Puerto Rico. Nik ez dut Dubaien. Hotel 5 estrellas. Abu Dhabi. Nor da Donald Trumpen etxaia estatu batuetako hauteskundeetan? Ez dakit. Ulertu galdera baina. Obama. Ez dakit, izan Ez dakit. Zer da, tipo bat, emakume bat? Gizon bat, bai. Hillary Clinton. Megan Rapinoe. Futbolaritza, ez dakit, abole. Nor da Donald Trumpen etxaia estatu batuetako hauteskundeetan? Joe Biden, puede ser. Bai! Joe Biden. Ze desberdintasun da PCR froga eta antigorputzen frogan artean? PCR utxa erraten dizu momentun, bazun koronavirusa doez, eta antigorputzan pasatuzun doez. Eta nola egiten da froga bakoitza? PCR-a itzen da genoma amplifikatuz, eta orduen aldozu identifikatuz virus edo bakteria aukotzen gorputzan. Eta bestia itzen da odolan antikorputza dakotzen ez ikusiz. Jo, ez ondo. Nola egiten dira froga horiek? PCR froga nola egiten da? Egin zidaten lehengo gunen. Eta? Bi modu daude, bata da sudurretik sartzen zuten makil bat, ikusi olako altura, eta bestea da ahotik. Negatibo emango zenun, no? Ez.